hasi dira Igetoren hiriak lanean. Izai aurretik Mikel Urruti eta Asier Zubillaga. Amarretan egin dugu pixaketan, Ikerren hiriak 1355 kilo pixatu dituzte. Beraz, gainzamarik ez dute. Irati Martín, no sé dónde están. Txistatik eta zuta izan. Venga, Vete a cagar. Vale.
bigarren zatia jaietan jokatuko dute berriro, eta bertan egindako martxak batu, hauek erraiek batu, eta hiru honenak Santa Luzia egunean jokatuko dute finala. Lehenengo postuan laurte desberdineko, kanpotar bat, Berriozara bera, Rafa Alegría, Rosa Gaitzak emango dio saria, Txaro Berroak berari ere. Zorionak guztioi, mila esker. ¿Eso no lo has oído?